Algortako portu zaharrean ekin behar diogu gure gaurko ibilbide honi, esan gabe doa arrantzale kutsu itzela duela oraindik ere, gaur egun inguru hauetan jarduera bera, arrantza galduta dagoen arren, eta esan algortaren jatorria ere kale estu hauetan dagoela, hemendik hasi zela hedatzen, zabaltzen, aldapangora gaur baino. Could you find me? Or would you kiss my eyes, lay me down? Silence easy to be born again, to be born again. From the far side of the ocean. Bertako taberna eta jatetxeak askoren elkargune izan ohi dira astebukaeratan, historiak dio kalimotxoa bera hemen sortu zela. I'm pushing out the door. Could you find me? Would you kiss my eyes? Lay me down. In silence easy to be born again. To be born again. Kalimotxoa bakarrik ez, bizkaitarrek harro esan dezakete, gurinezko opila eurena dela, eurek sortutakoa. Amaia, Kaixo, Jane, arratsaldeon. Ondo? Ondo. Oso ondo esan beharko, bai. Oso ondo. Baina, guardia hona dukagu, bai. Ikustean ator gurinezko opila hauek, zergatik daukate fama hori. Berenak dira, bueno, da, primeran. Hauek noiz sortu zian, zenek sortu zitun? Bueno, nik uste dut, ia, igual, 1915 gutxi gora bera, hasi ziren egiten, bai. Pioa. Eta bilakatu dira, nolabait, zurik aldeireko produkturik garrantzitsuenan edo ikurrean, ez? Baitu, bai, izan da beste produktu bat. Gozo dendan beste produktu bat. Dago, kurasan daude pilo gauza, baina azkenean jendea erabaki du, eske da primeran. Primeran, saltzen da asko. Zergatik iruditzen zaizu beste saltzen dela? Gurinagatik, opila bera ere berezia da? Nik uste dut gauza bat, igual azkenean da simplena, baina azkenean da oso gozoa. Eta saltzen da asko, ez? Saltzen da asko. Gainera, kanpoan eramaten da piloa. Jende datorona, eta eramaten dugu, gainera, bebai, frigorifikoan saltzen da, bai? Pizkaban duzu, eta mantentzen da. Hori da. Eta bezeroak, hemengoak bakarrik ez, kanpotik ere etortzen dira? Bai, nik uste baietz. Erostera esaten duzuta, bai. Ez dago, kanpoan ez dago. Zukzoa sortik ez dago. Beste opilloa, bai. Suizos, Kristinas, dago opilloa. Baina hau, ez. Adakorik ez. Ez. Hori da gauza. Eta azkenean gauzak simplea oso onak dira. Eta da gehien saltzen dana. Bai. Umeak bai, zera oso jaten da, bai, esnean edo, azkenean. Ni gogoratzen du txikitatik, nire mama sartzen zuen urde azpikoa barruan. Bai, barruan. Etorria da bomba, klaro. Esan behar ditu, hau azkenean belaunaldi askok gozatu dute bollo hauekin, ez? Adibidez hemen Getxon, zure adineko jendeak denak ezautzen dute. Danak. Txikiak eta handiak eta denok. Hori da generazioen guztiak. Azkenean generazioen guztiak, bai. Hori egia da. Hau da beste berezitasun bat hemen, zurik aldai zutegietan? Bai, Karolina oso gozoa da. Karolina. Sabrosa da. Bai, zergatik Karolina izena? Karolina da pastelero bat, Bilboko pastelero bat, egin zuen... Pastelau. Bai, bere alaba zen Karolina eta ipini zuen Karolina. Pastelari. Bai. Zer da, merengue tipoa? Bai, dauka merengue. Txokolate. Chokolatingo bete. Bai, hartu. A ber. Zergatik, hola beri hola izan da, horia eta... Horia zer da? Horia da arrautza. Arrautza, txokolatea eta merengue. Jan. Ditu. Ze gozoa, Zer? Gozoa. Gozoa, ez da? Esan dizut, klaro.